Arratsaldeon eta ongi etorri Azkuna Zentruaren izenean, izan zaitezte ongi etorri beste behin Gutun Zuria jaialdi honetara, Bilboko Letren Nazioarteko jaialdira. Eta hemen ditugu gonbidatuak prest, dakizuenez, oraingo honetan irakurtzen sentitzen den gozamenetik harago eramango gaituzte beste behin. Horixe delako besteak beste, Gutun Zuriak duen helburua eta lortzen duena. Gainera, euskarazko sorkuntzaren eta beste arte batzuekin duen erlazioaren inguruko elkarrizketa dugu gaur, biek bietara eskainiko digutena. Eta zer esango dugu beraietaz, ez dakigunik, ez da? Kanok besteak beste oso ibilbide oparoa duela arlo honetan, idazle gisa ibilbide oparoa, eta arte garaikidearen presentzia hain zuzen ere aurkitzen da konstante bezala bere lanetan, ez da? Eta gantzara beti mugitu izan da literaturaren eta artearen bitarteko muga hoietan. Guk hitz gutxi esan genitzake, beraiek direlako protagonista, beste behin Gutun Zurira ondo etorri eta gauza garrantzitsu bat bai, gero gogoratu, hortxe Kulturen Atrioan izango dugula, liburuak sinatzen egongo direnez, aukera egoteko zazpiretan izango da puntuan. Eta besterik gabe, izan zaitezte ongi etorri eta txaloz. Hasiko dira, ezta? Eskerrik asko. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko. Itortzeatik. Ez dakit, irudiekin hasiko gara edo nola hasiko gara? Irudia pixka bat arriskutsuak dira, ze PowerPointak erabiltzen ditugunetik idazleok desarilkatu dugu gure diskurtsoa apur bat. Ez dakit, momentu batean pentsatu genuen irudirik gabe egitea ere, baina egia da, dagokion gairako lagungarria izan daiteke da, behar bada gaur. Angel Lertxundik behin esan zuen, ez? Eskatu ziotela hitzaldi bat ematera joateko, ez dakit, zelekutara, eta esan ziotela, zuk PowerPoint bat egarriko duzu edo zerbait esango duzu. Guk PowerPoint bat ekarri du. Abixatuta zaude. Sarreran aipatu bezala, arkaitzen lanetan artea oso presente egon da, hasieratik eta pixkat hori hartuko dugu ari gisa, eta gero ikusiko dugu ze korapilo egiten joaten garen. Lehenengo liburua, Kea Behe-lainopean bezala. Honek atzera begirako bat ematen du pixka bat, Bai, egun hauetan pentsatzen nuen, gaur hilabete honetan betetzeko dira 25 urte liburu batera zela. Justu, 25 urte Kea Behe-lainopean bezala poemari batera zela. Eta hor, hasi zen harreman bat editorearekin eta hasi zen baita ere editorearen gomendioak, ez, editorea, beti ezkutuan dagoen pertsona hori. Eta lehenbiziko liburua daukanarekin, hau da, lehenbiziko liburuarekin ez dakizu, zure lehenbiziko liburua da eta zure azken liburua da. Beraz, lehenbiziko liburuarekin bada zerbait errepikatzen ez dena, ez dakizu egongo den liburu gehiagoa da, ez. Gero, rutina batean sartzen zara eta suposatzen duzu liburu gehiago egongo direla, baina lehenbizikoa da, lehenbizikoa eta azkena. Ez hori, errepikatzen ez den zerbait da. Gorka Arrese editoreak sugeritu zidan Kea Behe-lainopean bezala, izena zuen poemari horrentzat kuadroa unik ez nuen ezagutzen 17-18 urten euskan, ez nuen ezagutzen ez William Turner, ez kuadro hau ere, ez da. Eta nola arilkatzen dugun guk ere gure bizitza, ez? Handikan urte batzuetara Londresera joan nintzanean, lehenbiziko gauza egin nuena, izan zen kuadro honen bila abiatu. Nola lehenbizi esaten dena, ez? Gaztetan antizipatu egiten duzula etorkizuna literaturaren bitartez, eta helduaroan oroitu, horixe bera. Nik antizipatu nuen bidaia bat, eta gero jarri nion portada, eta derrigortua sentitu nintzen, eta nahimen hori izan nuen, bisitatzeko Turnerren kuadro hau. Goratzen naiz Gorka Arresek nola kontatu zidan, nola saldu zidan kuadro hau. Nik ez nuen idearik nahi nuen portadari buruz, edo baldin baneukan, ez zeukan zerikusirik honekin, ez. Eta gogoratzen naiz saldu zidala horrela. Esan zidan, hau da, iraultza industrialaren garaian, fabrika bat margotzen hasi eta fabrika bat margotzera ausartu etzen pintorearen kuadroa. Eta orduan zer egin zuen, hasi zen marrazten labe bat,
labe bat, ez? Labe garai batzuetako, imaginatu labe bat, hasi zen egiten, hor erdian dagoen hori, eta gero esan zuen, nire klientela burgesa da. Nik ezin dut fabrika bat marraztu, beraz bihurtuko dut tren. Eta orduan egin zuen tren bat, baina amaitu gabeko, hori gustatu zitzaidan gehien ikuste dut, ez? Amaitu gabeko kuadro bada. Eta ikusten duzu, ez? Turnerren kuadro honek badaukala abstrakzio gradua handia. Eta gainera ikusten duzu baita ere, hor dagoela erbi bat. Erbi bat saltoka, nik ez duen erbirik ikusten saltoka. Hor badago erbi bat, pasatzen dena, ez? Errailaren gainetik, eta hor saldu zidan oso ondo kuadroa. Claro, nire irakutsi zidan reproduzioa zen eskubiko aldea bakarrik, ez? Trenaren alde hori, ezkerraldekoa etzen azaltzen. Lezio bat baitaren nola askotan, bai fikzioan eta bai artegintzan rekortearena, ez? Zati bat erakusten zaigu bestea, ez? Eta niretzako egia da, ez daukala zerikusirik postal batek edo liburu bat, katalogo batek benetako kuadroarekin, baina hau niretzako izan zen Londresera joan eta aurrez aurre ikustea bai izan zen Stendhalen sindromearen, ez dute zango hainbeste, baina bai minutu batzue pasan dituela liluratuta. Nik ere Londresen ikusi nuen Turnerren zea lehenengo aldiz, eta hori nire arrezkero gainera beti berritu zaidan zea da, berari berdin zaio zer pintatzen duen, azkenean, ez? Zerua inporta zaio, koloreak nola nahazten dituen, nola zabaltzen dituen, eta ez dakit. Igual, hori ez, zerbaiten hasiera izateko oso kuadro egokia da baita ere, ez? Horrela ikusita, eta bukatu gabe egotea ere igual mezu subliminal bat zen editorearenan niretzat. 25 urte behar izan ditut konturatzeko. Oraintxe konturatu naiz. Dena dela zaila da azalerako gauzak aukeratzea, Azalak, esango nuke ia errazagoa dela egitea, azal bat egitea, azalerako irudi bat aukeratzea baino. Bueno, hurrengo bi liburu, nik egindako azalekin. Beti suerte hona ekarri dite. Konturatzen naiz, gustatzen zaizkidala kolore zeak, Biziak, ez? Kolore biziak eta beroak. Bai, gogoratzen naiz hontan nola gorria zela Marlboro gorria. Edo Ferrari, zer zen? Marlboro. Marlboro, bale. Ez ja, horre literatura sartzen da, koloreen deskripzioan, esatea, tinte baten kolorean bezala, ez hor literatura asko dago, tinte ze izen ematen zaizkian, ez? Hor izendegia importantea da. Eta Marlboro horrekin konbentzitu nindu zuen baita ere. Eta bestea etzen horia, jakina, bestea zen urre horia. Hori da, urrekara. Urre horia. Garai hartan oso, bueno, hori ere komentatu izan duzuzuk, ez? Duela zenbat, 12 urte, pixka umekeria dirudien arren provokatiboa eta guzti zen gorria eta horia jartzea portada batean, ez? Oso gauza naifa ematen du gaur egun. Baina momentu hortan... Bueno, gaur egun ere, Fakirraren ahotsarekin entzun ditut gauza batzuk, Bai. Zizkidazu kontatu. Ez, bueno, kombinazio, horiaren eta gorriaren kombinazio horregatik. Zu baduzu teoria bat horri buruz, ez? Alegia, horia eta zer den Espainiako bandera eta zer den horia eta zer den gorria, ez? Bai, bueno, ez dakit teoria bat, baina netzat, horia eta gorria gauza bizi bat egiteko orduan, bueno, egokienak dira, kolore egokienak. Ni adibidez norbait deitzute eskaileran portada egiteko, baineukan oso garbi ertzeko zea hori, ez? Hori sartu behar niola horia, pixkat, ez dakit, beste joku bat egiteko edo. Eta gero, akoratzen naiz neuko zirkoarekin, oso importantea izan zela kolore aukeratzea. Hori. Figura bageneukan, gorkarekin batera. Baina kolorea zen klabea. Eta, bueno, Antxon Olariagari asko gustatu zitzaion, beraz, horregin ja. Hori kuriosoa da, Antxonek beti esan izan du bere portadak egiteko prozedura zein den. Eta berak beti esaten zuen, esaten du,
liburu baten izenburua abstraktua bada, berak jotzen duela portada figuratiboak egitera eta alderantziz. Liburu baten izenburua figuratiboa bada, jotzen duela portada abstraktuak egitera, ez. Demagun, fenomenologia tratatu bat postmodernidadearen marko teorikoan, horre egingo luke zerbait telefono bat jarriko luke, edo kaiola bat, edo sagar bat, ez? Baina aldiz baldin bada sagar saskia, inoiz ez luke jarriko portadan sagar bat, eta are gutxiago sagar bat saski batean, ez? Horre egingo luke, joko luke abstrakziora. Eta egia da, funtzionatzen duela, ez? Garai hartan eztabaida handia zegoen portadismoaren munduan batzu ez zirelako portadarik ez jartzearen aldekoak. Galimarrek ez da bere kolekzio klasikoan egiten zuena, ez? Krema kolorea, kuadro gorri bat, tituloa, autorea, punto, kontraportada, ez errez. Un liburura hurbildu, kontesturik gabe. Posible izango balitz bezala, ez? Baina bintzat, bazegoen zerbait oso utopikoa apustu horretan, gaur egon ja Galimarrek ere etxi du, ez? Naiz eta mantendu garai bateko bildumak inguruan faja bat jartzen zaio, eta faja horretan idazleen argazkia eta kuadro bat, eta horrelako gauzak jartzen dituzte. Nolabait bilatu dute, beraien burua nabarmentzeko liburu dendako gerra horretan, hor komunikazioan bakarrik ez gerran daude elkarrekin liburuak nolabait, iskat basati esan da, hor defendatzeko Galimarrek nolabait gerra hori galdu egin zuen, ez? Eta gauza figuratiboetara edo irudi representazioa joan behar izan zuen. Gaur galdetu didate, elkarrezketa egin didaten Euskadi Irratian, gutxi bera zer dan, nola egiten den portada bat, edo zein den portada baten funtzioa, eta geratu naiz pixka bat hola, esaten nuen. Portada baten funtzioa lehen da bizi, da liburu azaltzea, ez? Baina noski, zuk nahi duzuna da, portada egiten duzunean, nahi duzuna da, nolabait, liburuan dagoen giro hori, arnazten den atmosfera hori, pixkat zuri sugeritu dizuna, eta nolabait, kondensatzea, liburua irudi bakar batean, ez? Eta orduan, ze zaila den, ez, hori kondensatzea, baina batzuetan ze ondo egiten den, ez? Ni nire ustez, hau da, Susan atera den portada honenetako bat. Esan nahi, liburuari egokien zetorkion portadatako bat. Tuiztena. Bai, kasualidade batez topatutako argazki bat da, katalogo bat erosi nuen Milanen, okeraz banago, eta hor bat zegoen Dieter Appelt izeneko artista baten hainbat argazki zeuden, eta hau ikusi nuenean, zirutu zitzaidan, bere nortasuna ezabatu, ezkutatu nahi duen persona baten historia ambigua kontatzeko ezin nezakeela portada oberik aurkitu, ez? Ez bakarrik bere buruarekin, bere buruari aurre egiten dio, baizik eta bere burua kamuflatzen saiatzen da, eta kamuflatzen saiatzen da nola? Kamuflatzen saiatzen da bere hatsaren bitartez, hau da, kamuflaje organiko bat da, bere gorputzetik datorren zerbaitekin bere burua eskutatzen du. Eta hori iruditu zitzaidan bereziki erakargarria, ez? Eta gero betikoa, mozteko erresa zen. Moztu ziteken, laukiluze bihurtzea da gure kondena portadetan, eta hemen eskua galtzen ateratzen zen, batez ere. Eskua importantea zen hemen, nolabait, ispilu baten aurrean dago, baina badirudi baita ere nolabaiteko ataka edo baranda bat helduta balego bezala ere, ez? Ukabila bilduta eta... Bitxia da, portada honekin egin zen replika bat. Ez dakit guak izun hori. Egin zen saiakera bat fotografo batekin argazki honen kopia egiteko. Eta egin zen, baina modeloa gazteagoa zen, eta ez zuen funtzionatzen hain ondo orduan jatorrizkoa jarri genuen. Ni beti gero, hau ikusita akordatzen nintzen beste lan batzuekin, bat hau da, ez? Magritena. Hau ere, behar bada, egokia izan zitekeen porta horretarako. Ez nire ustez bestea bezain egokia, baina
baina igual ematen du jokoa, ez? Borgesen, ez? Ispiluak gorrotatzen zituena, erreprodukzioa, ez? Edo ugaltzea ekartzen zutelako. Handik urte batzutara Kevin Herediaren liburua, novelaren portada, ez? Hemen oinarritutako idea bat izan zen. Eta gero, baita ere, Twisten portadak ekarri zidan gogora Oskar Muñozen lan hau. Eta nolabait, Oskar Muñozek azkenean horre egiten duena da, erabiltzen duelako serigrafia garrazo bat, eta metalezko ispilu, metalezko xafla horien gainean egiten du, serigrafia hori, eta ez da ikusten, ez? Zugaten zara, eta ez da ezer ikusten, baina atxa botatzen diozunean, ez? Orduan agertzen da argazki hori. Eta agertzen diren argazkiak dira, Oskar Muñoz kolonbiarra da, eta hango desagertuen argazkiak dira agertzen direnak atxarekin, ez? Eta, pixkat, ez? Twisteko trama, gaia, ez? Desagertutako jendea, ez? Esaten nuen, behar bada, hau ere, naiz eta portadara ekartzeko zailagoa izan, ez? Badauka lotura bat, ez? Badu puntu bat baita ere, Sarrain Handiaren zitroi urez izkiriatutako poemekin, ez? Nolabait tinta ikusezinarekin egindako idazketa hori gero agertzen dena nolabait kodigo baten konpartitzea, literatura dena ere, finean, ez? Kodigo bat konpartitzea irakurlearekin eta irakurleak sentitzea kodigo hori deszifratu duela, kasu honetan irudiekin egiten den bezala, hitzekin ere. Hori kodigoarena, nik adibidez, Twistekin pixka bat jarraituz, inoiz izan dut eta zeuri ere bai, niretzat adin berekoak izanik, ez? Twisten agertzen zen mundua eta erreferentziak eta dana zen, nik bene-benetan bizitako garai baten, ez? Ez dakit, haurtzaroan nola ibiltzen ginen kotxean, baina mila gauza, ez? Eta orduan, kodigo konpartituaren zea hori, ez? Literaturan lortzen duzunean, nik uste dut oso potentea dala, ez? Irakurleak hor sentitzen duen hori, ez? Eta artean askotan, ez? Igual gehiago kostatzen zaigu, edo ez dakit, hor zer gertatzen den, badago olako mezu bat baita ere, ez? Beti zabaltzen zaiguna, edo beti hor uzten dena, ez? Artea ez da ulertzen, eta ematen du, geuk ere geure buruari ja sinistarazten diogu, ez dela ulertzen edo zaila dela, edo ez dakiz eta horren, zailagoa balitz bezala kodigo konpartitu hori hortara iristea, ez? Zuk horri alde batzuk eskaintzen dizkiozu zuloan, ez? Horri nola ze teorian esaten duzu, txillida eta oteiza ez ziren errazagoak geure ganatzeko gaur egungo artista, euskal artista kontzeptualak baino, eta aldiz haiek geratu dira, eta haiek ondo geuretu genituen eta imaginario populararen parte bihurtu ziren, eta aldiz gaur egungoak, badela Asier Mendizabal, Jon Amarri, ez dira, hainbeste, ez dira hain. Kuriosoa da, ez dakit. Nik beti eukidutzea hori, badakit baita ere, oteizarena eta txilidarena, esango nuke, orain kontatzen zaigunaren aldean diferentea izango zela, bere garaian. Gerora egindako olako irakurketa bat ezote denez. Ez dakit, nik justu 60. hamarkadan gaur taldea sortu zenean, eta hola, eukiko zuen benetan guk orain ematen diogun bapateko zea hori, ez? Ze ematen du automatikoa izan zela, ez? Eta ez dakit hainbeste izango zen. Elkarrezetatean aipatzen nuen, ez? Arantzazu, seguru, bere garaian, ez zen izango, ez? Gauza mundu guztiak onartzen zuena, eta ze gauza zoragarria, eta alderantziz, ez? Izango zen edo itxusia, edo hori, arkitektura bastardoa,
14 apostolu, osea, justu alderantziz izango zen, eta esango nuke gerora egin den irakurketa bat dela, ez? Ez dakit. Topatu nuen behin 76ko egutegi bat kajala oralekoa eta antzeuden Oteiza eta Txilia da Bazterretxea eta esan nuen zeuru asko kajala oralaren egutegiak asko aldintzatu zuen jendearen jendearen iritzia artista hauekiko. Zan falta izan dena da, kaja laboralak fede gehiago izatea euskal artista garaikideetan, pixka bat edo. Bai, behar ba, eta gero, oso zahar papera hartuz, garaia oso diferentea dala baita ere. 76an, ez? Zenbat irudi dauzkazu zuk egunero etxean, zuk aldean daukazun egutegiaz aparte, ez? Telebista egon badago, baina, bueno, ez, kate bat, edo bi, edo, ez? Ez dakit, orain, irudien olako saturazio total bat dagoenean, artista batek bere lekua topatzea eta bere irudiek, iruditeri kolektibo batean parte bat izatea, igual zailagoa da, ez? Hori ere, esango nuke gertatu dela, eta gero, hori Txilida, Oteiza eta garai hartako artisten lanak, igual eukizuela gizartean txertatzeko beste modu bat. Ez zena zuzenean arte erakusketa bat, baizik eta, bueno, halako logotipo, ez dakitzen mugimendurentzat, halako marrazki beste batentzat, ez? Txilidarenak, zentral nuklearren kontako zeharako, edo amestziakoa, edo, bueno, ez dakit, beste asko. Gerora kutsak berak, edo Euskal Herriko Unibertsitateak, edo hartu dituzten irudiak, ez? Baina bai, kuriosoa da nola gaur, ez? Gaur egungo artista horiek ez duten hainbesteko presentziarik Txilida eta Oteiza baino askoz errazagoak direnean irakurtzeko edo jasotzeko. Ezako badago, adibidez, marka korporatiboen kasuan, ez? Ni beti zehatu nagoena Kaixaren logoa, ez? Kaixaren logoa Mirorena da, okerrez banago, ez? Eta Kaixaren logo hori mantendu da urteetan. Eta Kaixa bihurtu da CaixaBank, baina Kaixaren logoa berbera da, ez? Honor badago fede bat, artelan batean. Gure kasuan, Txillidaren logoa izan zuen irudi korporatiboan Gipuzkoako kutxak, baina fusioa egin zen momentuan lausotu da geratzen da. Hau da, ez du, behar badak Gipuzkoarra delako, baina ez du hartzen banku berriak artista horren logo hori bere, ez? Enezako oso adibide Miroa aipatzen duzu sintomatikoa, bai. Eta ze gauza egin zituen, eta ze irudi daukagun Mirorena, ez? Kaixaren logoa eta ez da egiz, baina beste gauza batzuk ere egin zituela, eta hori oso interesantea iruditu zitzen adibidez. Bueno, Twisten beste hainbat artista ere agertzen dira, egingo dugu igual zea bat, hola. Niretzat adibidez, Twistek harrapatu ninduen hasierako aiputik, ez? Josep Boyzen, eriotzak esna mantentzen nau, hori da, ez? Ja liburu hartzen duzu, olako zea batekin, ez? Eta gero kontatzen duzunean, Ready Made kapituluan, Josep Boyzen lana eta batez ere hau. Bai, niretzako kutxuna da. Egia da, argazki hauek izango ez bagenitu Josep Boyzen presentzia eta garrantzia arte garaikiaren munduan berbera izango zen, berbera ez, hemen uste argazkilariek asko ematen diot, argazkiek asko ematen diotela. Baina niri hau oso I like America likes me, obra hau irutzen zait mundiala, nola bere burua biltzen duen fieltrozko alfombrantzeko batean eta estatu batutara eramaten duten hegazkinez eta aireportuana sartzen duten ambulantzia batera estatu batutako lurra zapaldu gabe eta eramaten duten galeria batera eta galeria usten duten galeria horretan koiote batekin elkar bizitzen, hainbat egunez. Eta hori intelektualatzen du koiotearekin eta berriro ere alfombra baten barruan badoa bueltan, ez? Eta iruditu zitzaidan, apartean egunkari paperak zeuzkan fieltroak eta egunkari zarpila bat inguruan, ez? Orduan, iruditu zitzaidan oso elkarkidetzarako, reality bat egiteko, persona bakarreko, monoreality bat egiteko galeria batean
eta nola momentu batean bera asimilatzen den, hemen argazkintan ikusten da, ez, koiotearen posturara eta beraien artean daukaten elkarrekintza hori, ez, eta bastoi bat zan bere defentsa bakarra. Oso potentea iruditu zitzaidan obra guai. Josu Boizena beti iruditu zait ikaragarria bere historia pertsonala baita ere, ez, eta gero hori nola ekarri zuen artera, ez? Bai, erdi asmatua izan omen daiteke hori, ez? Bere hegazkina derribatu zutela, eta gero horre Krimean reskatatu zutela, eta gantzatan bildua euki zuten, eta eriotzatik salbatu, eta bar. Azkenean urteekin berdin da hori egia den edo ez den, ez? Historia bera hain indartsua da ze gaina hartzen dion, hemen erakusketan Artoren aipuak dioen bezala, ez? Inoiz ez erreala, baina beti egiazkoa. Hori disiplina askotan aplikatu daiteken. Gero lan asko egin du material horiekin, gantzarekin, fieltroekin, ez? Egunkari paperekin, pixkat. Bueno, pasatuko... Bai, bestela emozionatuko. Hori da, Josu Boizekin. Bueno, eta hau, zezan. Hau izan zen tuisteko beste portada posible bat, baina ez zen oso portadablea. Ez zen erraxa mozten eta gero non jarri zen burua eta... Letrak nola jarri. Letrak eta bar, ez, baina bai. Marina Abramovitzen Rest Energy, ez? Eta batez ere audioa da hemen oso ona. Ze badago bideo bat eta entzun egiten da, haien mikroak dauzkate, orduan horrela dago gezia die eusten dio batek arkuari besteak geziari, eta hor, usten badu, teorian zuzenean doa bere bihotzera gezi hori, ez? Eta hor, elkarri nola eusten dioten, eta nola arnasa hartzen duten, ze hainbat honek iraun egiten zuen denboran, eta hor, arnasotxak entzuten YouTubeen badago. Eta bioztaupadak nola azkartzen direnez. Bioztaupadak entzuten dira, bai. Eta ni asko identifikatzen naiz lan egiteko modu honekin, ez? Zatea, guk egiten dugunak ere izan beharko luke horrelako zerbait, ez? Irakurlearekin mantendu vibrazio bat, tensio bat, deitu nahi duzun bezala. Ez dakit nola dan hitzez hitz, liburuan agertzen dena, baina gutxora era hori da idea, zertarako da artea, zertarako da literatura, espada ontarako, ez? Zea hortarako. Bai, eta arriskuaren nozioa ere, pixkat, ekuaziora ekarri behar den zerbait bezala, artea egiten denean, edo literatura. Deserosotasuna, hemen ere Ulai eta Marina Abramovic berriro, karo hau zen inaugurazio bateko erakusketaren inaugurazioa, eta beraiek bi artisten artean egindako erakusketa da, bi daude biluzik, eta zuk erakusketara sartu nahi baduzu, bien artetik pasa behartuzu. Bueno, hori da, deserosotasun hori eragitea gustatzen zait, edo bilatzea gustatzen zait idazten dugunean, ez? Zatoz liburura, baina pasa zaitez, nik jarri dizudan hueko honetatik, eta behar bada deserosoa izango da. Bueno, hori ere bada bilatzen den zerbait. Gero honek ere badauka historia, noski ez, barkatu. Bikotea ziren, Marina Abramovic eta Ulai, edo bikotea izan ziren urte luzez, utzi zuten arte, eta handik urte askotara, Marina Abramovicek egin zuenean moman, artista presente dago, agertu egin zen Ulai. Eta, artista presente dago zen, olako zea bat, Marina Abramovic esertzen zen maian, eta maiaren bestaldean aurkira jendea pasatzen zen, ez? Eta ez dakitzen bat denbora egon behar zuten elkarri begira. Hitzik egin gabe, eta han agertu zen, eta, hola, ez dakit, horrek ere. Liburuan, gero, urrengo zea ja ikusi duzuena, tuisten agertzen da baita ere Rauschenberg, eta, hau ekarri dut, ze, ezkerreko argazki hori Rauschenbergena da, eta nik hori erabili nuen, antzar hori erabili nuen, Xabier Aldairen Bazterrekoak portada egiteko. Antzen baten da, oraindik Photoshopa eta ez nuela asko kontrolatzen. Eta orduan, izango zen, ez dakit. Baina existitzen zen Photoshop? Ez dakit. Ez dakit ze urtetako adan ez nahi zakoratzen, baina
nik orain ikusita aldiz, iruditzen zait nahita egin da Ba, eta ematen, beste ze bat ematen. iruditzen zait, karo, apropiazioaren zentzua, zer da apropiazio on bat, argazkitik hartu du eta bihurtu du Xabierrek portada, iruditzen zait ekografia bat dela tekstura hori, ahatearen tekstura, lumaje zuri horrena, iruditzen zait badaukala zerbait oso ezberdina txuri beltzezko argazkiarekiko, ez? Eta horrek ematen diola Hori izango da, ez pantailaren. Topatuko nuen libururen batean, fotokopiatuko nuen, eta handituko nuen, edo olako historian bat izango da. Orain ikusi da, akordatu naiz, gure proposamena izan zen, Xabier Aldairena eta nirea izan zen, ez jartzea titulurik eta izenik portadan. Eta editoriari ez zidaien gustatu. Noski, ez zuen onartu. Alarezuk zure liburu atera ezunean, iaia lortu duzu. Jarri duzu zure izena eta titula, baina iaia ez da ikusi. Bai, nire proposamena ere hori zen. Nik esanien, nik ez dut nahi, ez izenik, ez izenbururik agertzea portadan. Eta zantziaten, hori zinezkoa da. Baina, bilduma honek justu, bilduma honetan ateratzen dugu olako letra, ez da gitze, barnizekin egindako... Argizaria. Letra batzuekin, eta zantziaten egin dezakeguna da, beltzez jarri, eta, bueno, argiak zeun ondi jotzen duen, ba, ikusiko da, edo ez da ikusiko, eta zen, ba, oso no. Eta hola atera zen portada. Bueno, hau bomba bada. Liburuan, nire ustez, zati hau oso, osea da, ez, etorre zitzean Gunther Andersen liburuaren historia hori, eta ez pixkat. Bai, hau da Robert Louis Enola Gay Hiroshimara bomba jaurti zituen hegazkineko kopilotoa. Etzen jakina artista, baina jakin zuenean, bomba bota ondoren eta zer egin zuten konturatu zenean, geroztik horrek baldintzatu zuen bere bizitza eta bere sanidade mentala ere bai dirudienez, da bere etxeko garajean pasa zuen denbora, urtea pasa zituen, morako marmol bloke bat eskulpitzen, berak ez izan teknika oso rudimentarioa izan arren. Eta gero bidali zion Hiroshimako museoari, bidali zion bere arte lan, hori esan dezagun, berari balio izan ziona zerbaiterako. Eta arazpian edo inskripzio bat jarri zuen, ez? God's wind at Hiroshima eta galdera ikur bat. Ez jainkoaren haizea Hiroshiman. Bai, bitxia egiten historia. Eta honen beste aldea da urrengo irudia, dena, ongo nuklear fribolo bat, ez? Justu aurrekoa baldin bazen zerbait sakona, katartikoa, zerbait balioziona, terapia bezala. Hemen ikusten dugu, hau jak da, Hiroshimako sarraskiak gertatu ondoren, ateratako argazki bat, eta alare ikusten duzu ezkontza batean, edo ospakizun batean, badago natazko tarta erraldoi bat, perretxiko nuklearraren tamaina eman diona, gozogileren batek, eta argazkia ezaguna da emakumezkoaren kapeluagatik, zeinak kapeluak ere emulatzen duen nolabait beste ongo nuklear bat, ez. Eta hemen ikusten da irakurketa friboloa, ez, tragediaren irakurketa friboloa. Fiskate, odola izozten dizun irudioitako bat, batez ere eskuinean zuen ezkerrean dagoen almirante musugorriaren aurpegiari zezait terriblea. Ze ikusten da festatik datorrela, edo festan dagoela. Behirazun horrekin. Bai. Bai, arteak gerora ere egin ditu zea batzuk, ez? Nolabait, holokaustoaren eta banalizazioaz, ez? Egiteko olako, ez dakit, gutxienez, hausnarketa bat, ez? Hau da, adibidez, artista polako batek, Libera, abizenekoak, egin zuen, hori, Lego joko edo jolas bat, konzentrazio eremu bat egiteko. Hau bere garaian uste dut Veneziako bi urtekoan egontzela eta kendu egin zuten, kendu arazi egin zioten. Zer nolabait, berari egozten ziotena hori zen. Berak, bere lan horrekin
banalizatu egiten zuela holokaustoa, justu bere intentzioa kontrakoa zenean, ez? Eta ironikoa da baita ere, ez? Nolabait, arte munduan gertatzen dira holakoak baita ere, ez? Askotan artistak egin nahi duena eta gero polemika sortzen bada hor zabaltzen den guztia, nola etortzen den bere kontra bueltan, eta baina, bueno, nik netzat hau da, ez pixkat aurrekoarekin lotuta, fribolo edo banalizatze horren zea bat, ez? Eta gainera, errazena da artista bati egoztea banalizazioa, baina, bueno, ez dakit, geu ibili gara turista gisa konzentrazio eremuetan argazkiak egiten, eta askotan ez dakizun non dagoen muga, ez? Jakin minaren edo ezagutu nahiaren eta nolabait arinkeriaren artekoa, ez? Ba, eta gero badu egizu zerorrek etxean, ez? Kontu hori ere, ez? Edo, bueno, honetan guztian pieza asko daude eta behar bada zuk ere etxean badituzu pieza batzuk, ez? Edo etxean daukasunarekin hau ere egin zenezake, ez? Edo badauka horrelako gauza inkietante bat ere. Pues legoak, egia da, legoak ni txikitan lego zalea moratuan nintzen, eta lego komisaldegiak, ni komisaldegi bat neukan etxean, eta bombero estazio bat, eta gasolindegi bat, ez? Baina polizia estazio bat ere bai, ez? Eta esaten duzu, bueno, polizia estazio bat saltzen bada, zein da aldea, ez? Bai. Nik gehiago nintzen tenteko. Tente. Bai. Horregatik. Bueno, hau gehionok ezagutuko duzue, orain dela, noiz zen hau? 3 urte bai, edo gehiago, igual, ez dakit apuntatu nuen. Eugenio Merinoren 2012koa. lan bat, Arkon, uste dut, aurkeztu zuela, eta noski urte hartako zea izan zen, ez? Eta horrendik ez zegoen hain puri-purian Frankoren ezurren eta desobiratzearen eta kontu hori. Gaur egun igual beste zentzu bat izango zuen, alde horretatik. Izan zen urte hartako Arkoko obra mediatikoa. Urtero egoten da Arkon obra bat, mediatikoa izaten dena, eta izaten da edo Eugenio Merino edo Santiago Sierra, Hor badago, ez, honek pixkate ekartzen nau pentsatzera artista bati edo idazle bati eskatzen zaionaren eta usten egiten zaionaren arteko zanga hori edo adieraztea, ez? Zatea, bueno, bai, zu artista zara, artista bati aurre suposatzen zaio askatasuna eta hutsak arrotzea, eta baina benetan egiten duenean, benetan deseosotasuna eragiten duenean, benetan provokatzailea denean, edo benetan ezurrera edo muinera edo min hori azpimarratzera jotzen duenean, ez da beti erraxa horren kudeaketa, ez? Bai, eta gero horri interesantea da, nire ustez, nola jartzen den makinaria oso bat martxan, nolabait artelan horren kalidadea edo gutxiesteko. Hau da, holako lanekin beti gertatzen da, Osea, beti gertatzen dena da, nolabait sortzen da holako zea bat, bai, oso mediatikoa eta zea, baina ez da oso lan ona, errazegia da, provokatzera joan da, holako diskurtso bat zabaltzen da derrepente, baina ni adibidez, uste dut lan honek, behar bada testu inguruak ere lagundu dio, baina lan honek pixka bat irabazi egin duela denborarekin. Niri adibidez, hasieratik gehienak gustatzen zaidana da gaineko Coca-Colaren zea hori. Hori da... Claro, eta gero itzengo dugu hortaz, baina tituluak, askotan tituluak ere ematen dio obrari, eta always Franco zen, ez? Ez da aipatzen Coca-Cola, baina ikusten dugu. Aipatua izan gabe, eta gainera betirako dena ez da frankizia bat, edo bai, frankizia bat da. Ez dakit. Bueno, aktualidade. Ekarri duzu esklusiban bi portada posibleak. Izan zena eta izan zitekeena, ez? Hori da.
Eta ez daukate zer ikusirik bat bestearekin. Xabierrek azalduko du zergatik. Bai, bueno, a ber. Arkaitzek eskatu zidanean portada, berak bazeukan ideia bat. Eta ni hasi nintzen pixkat ideia horrekin lanean, baina ez nuen bat ere garbi ikusten. Eta gero, Gorkarekin hizketan, Gorka Arreserekin hizketan, berak ikusten zuen beste gauza bat, eta gainera, bakizu, bidaltzen dizkizun 1000 irudi, ez? Zu egiteko. Eta pixkat, objektu baten bila edo ari ginen nik uste dut, baina orduan iritsi zen niretzat klabea izan zena prozesu guztian, eta zen ez du izan behar metafora bat. Hori zen klabea. Eta orduan, esan nuen, bueno, ez badu metafora bat izan behar, edozein objektu identifikagarri jartzen baldin badut, arriskua dauka metafora bihurtzeko. Ez? Ez dakit. Betaurreko hautsi batzuk. Ez? Orduan, bueno, egin nuen ariketa izan zen pixkat, bueno, nola aldendu hortik. Eta gainera nahi nuen zen nola ekarri hori pinturara. Pinturarekin egiteko gogoan neukan. Ez Photoshoparekin eta ez dakiz, oso ondo dago Photoshopa, baina pinturare bai. Eta orduan, bueno, joan nintzen horren bila. Baina aldi berean, gaiak, novelak, eta novelan kontatzen denak, eta tramak, eta pixkat gara historikoak eta zea, beste aukera bat ere eskaintzen zuen. Eta zen, bueno, pixkat, hau da, bueno, nik hau ezagutu nuen, argazkia ezagutu nuen, Ibon Aranberriren Lemoizko lana egin zuenean, berak gero hori erakusten du normalean, lana egin zuenean, lana etzuen egin, azkenean etzuen burutu, baina, bueno, Ibon Aranberrik proiektu bat zeukan, artelan bat egin nahi zuen, eta zen Lemoizko zentral nuklearraren gainean suzko loreak botatzea, zu artifizialak botatzea. Eta, bueno, hortarako ibili zen, olako artxibo lan, dokumentazio lan sakon batean, eta atera zituen, nolabait Lemoizekin, edo Lemoizen kontrako mobilizazioetan, egindako argazkiak, eta hola. Eta horietako bat da hau, nik beti deitzen diodana Bustok. Baina, ez dakit, ze leku izango den. Baina, bueno, hau izango da, 70. Hamarkadako, ez dakit, martxa horietako bat, edo holako zerbait, ez? Eta orduan, bueno, biak geneuzkan aukeran, edo neuzkan aukeran, eta azkenean, nikan oso arraroa da, baina erabaki nuen bat. Bat hautatzea eta bat proposatzea. Eta esatea, hau izango da portada. Eta orduan aukeratu nuen, orain den portada, horri ikusten duzuena. Eta, ja, xehetasunetan sartuta, niretzat importantea zen, alde batetik, kolore kombinazio, esan dezagun, ez ohiko hori, pixkat izatea gauza bizi bat eta igual afrusegia izateko, edo afrusa izateko arriskuarekin, baina, ez? Gogoan neukan zerbaitola bizia izatekoa. Eta gero, gauza txikikeria bat da, baina niretzat polita zen hor behean ikusten den argiagoa dagoen eta ia ondoko horiarekin bat egiten duen zati hori mantentzea, eta horri bili nintzen borrokan Photoshoparekin, nik hori mantendu nahi nuen kendu gabe, eta, bueno, hori da. Begi bat egin zen nion nola baitez? Bai, eta begi bat egin nion. Hori... Pentsatu dut ekartzea ere nola izan zen portadaren prozesua, baina, bueno, gehiegi luzatuko nintzateke, baina bai niretzat importantea zen hori, ez? Nolabait, pinturaren zea hori eukitzea. Testura hori eta eukitzea baita ere hori, ez? Itzal eta
eta argi joku hori, eta... Bai, eta volumen, Bai. bai, tekstura. Eta zer dan, gaitzak nahi duena. Hori da, Ross Charchen testo horietako. Hori da. Zer ikusten duzu hemen? Bakoitzak ikusten du bere erretratua, bere... Eta hau izango da gaztelaniazko bertsioa, ja, publizitatea egiten hasita, zer ikusirik ez daukana, ez? Baina ondo dago, ez? Bai, zer ikusia dauka Twisten portadarekin, ze izkutatzearekin ari da berriro, ez da hori gustatu zitzaidan. Hau da, 6 barraleko asko gustatu zitzaien zure portada, baina beraien bilduman ez zuen enkajatzen eta aparte ez ziren ausartzen. Orduan, geratu ginen honekin eta egia esan, bai, ez dago, ezki zulotxo badago, eta eskutatzen da bere, bueno, musikaren edo disko baten atzean, eta alde hortatik, bai. Segi. Polita. Bueno, hau, ez dakit ondo ikusten den. Piskat iluna ikusten da Ilun igual. samar igual. Bai. Bueno, Geriko Olten zaldia, ez? Bueno, fakirraren ahotsan, bai. ez? Musika asko agertzen da, ez? Nik esango nuke batez ere hori musikari eta ahotsari buruz ari zarela, baina artea ere agertzen da. Eta esango nuke oso ondo ekarrita, ez? Azkenean, niri bintzat asko gustatu zitzaidan Jerikolta aipatzea, Jerikolten zaldiak aipatzea, eta behar bada, ez da hain ezaguna, ez? Bere kuadro hau. Eta aldi berean esango nuke, honek ondo laburtzen duela, ez da portadablea, baina ondo laburtzen du baita ere, pixkat, ez? Liburuko sentsazio hori, ez, pixkat. Bai, azkenean da gerrari buruzko kuadro bada. Eta gerrako frakaso handi bati buruzko, frakaso inminente bati buruzko kuadro bada. Eta nola adierazten du hori, soldadurik gabe, regimenturik gabe, odolik gabe, nola izututa dagoen zaldi baten bitartez. Eta izututa dago zaldi hori, tximista baten argiak islatzen duelako tarduan, bere muskulo guztiak ikusten dira, tensio maksimoa, izua, hor dago anatomia lezio batera batekoa. Eta iruditzen zait literaturan ere horren bila gabiltzala, ez? Momentu batean erori da tximista bat, eta ikusi dugu zerbait, ikusi dugu ustez, momentu batez dena oso garbi ikusi dugu, eta gero desagertu da. Hori da. Hori sentitzen duzunan irakurle bezala, horri alde batean, gero ja urrengo 50 horri aldeak barkatzen dizkiozu idazleari naiz eta ez horren onak izan, ez? Hala da, bueno, nik sinesten dut irakurle barkabera horretan. Eta orduan horren bila gabiltza, eta hori da ederra, eta hori da literatura, ez? Da izan kuadro honetan ere hori ikusi nuen, ez? Momentu batez argitzen da eta dena ikusten da garbi. Karo, kuadroa dauka abantaila hori, eta tximista hori geratu egiten dela izoztuta, ez. Eta gero, bueno, Jerikolta aipatuta, aipatu beharrekoa da, noski, ez? Medusaren baltza. Eta pixka bat propaganda egiteko, esango dut Julian Barnesen con los ojos bien, bueno, españoles con los ojos bien abiertos, liburua ari nintzen irakurtzen, baina zarazularena irakurtzen hasi aurretik, eta hoxe, kuadro honi buruz egiten duen kapitulua zoragarria da. Da, gauza bat, lehenengo kontatzen dizu zertzen benetan gertatu zena, gertaera historikoa edo, esan dezagun, baina xietasun guztiekin, egiten du olako reproduzio, gertaera horren zea guztia, markoa, Frantzian nola zegoen, bueno, en fin, dena, naufragioa, dena kontatzen dizu, xietasun guztiekin, eta gero egiten duena da olako zea bat, eta esaten dizu, eta nola egiten du arteak hori erakusteko, ez? Eta gero kontatzen du kuadro honen historia, nola pintatu zuen, nola aldatu zuen figura bat leku batetik bestera, horizontea, jetxi, ze bozetoak zeuzkan. Eta bozetoetan ikusten da pixkat prozesua, eta nola ekartzen duen figura bat, besteak kendu, eta azkenean
ze ondo nola topatzen duen artistak, ez? Nahi zuen modua. Kontatzeko nahi zuen modua, ez? Kuadro hau bizkaz hartu nuen Brazenen kantu batean agertzen delako, ez? Eta niretzako funtzionatzeko era hori da. Nik entzuten dut kantu batean aipatzen da pelikula batean ikusten da kuadro bat, kuadro hori sartzen du nire liburuan. Harremana hori da, ez? Modu natural batean, disiplina ezberdinetako diren edo ematen duten motiboak, pintoreak, gauzak bat egitea, ez? Eta hori da, Turner ikustera joan nintzen bezala Londresen, eta hau dena, jakin nuelako Imanol Larzabalek Parisen 5 urte pasa ondoren, azkeneko astean, Euskal Herria bueltatu baino, aste bete lehenagora arte etzela joan Louvre bisitatzera. Era kontatzen zuen hori, eta orduan pentsatu nuen, bueno, egingo dut nik ere bisita bat Louvrera, ez. Eta horregatik idatzen duen pasarte hori. Bueno, denbora badi joakigu, igual askar pasaz, tarte bat usteko, gero galderak egiteko ere. Bueno, Basquiat. Basquiaten frigorifikoa, nire debilidaetako bat da. Inguruan dauzkazun gauzak bihurtu arte lan, hori da. Edo zein gauza gertatzen zaizula ere poeman sartu. Basquiatek bere frigorifikoan egiten zituen bezala, bere markak eta bere historiak. Eta ateetan, eta edozein... Nova Yorkeko garaje mekaniko batean egin zuen grafiti bat, eta bera hil zanean lapurtu zuten. 3 toneladako atea destornillatu zuten eta kamioi batean eraman zuten. Saltzeko, nunbait. Ez da bakarrik retablo renazentistak lapurtzen, Pirineotan. Idea berbera da, ez? Felix González Torresen mutil-laguna hiltzen, eta hiltzenean alokatu zituen Nova Yorken publizitate panel erraldoi batzuk, bere mutil-laguna zenaren ohe hutsarekin argazkiak jartzeko. Zoragarria dago. Hau idea bera da, kontatzen zuen sidarekin hiltzen, bere mutilaguna eta bere oroitzapenik txarrena zen nola konpartitzen zuten gela ospitalean beste gaixo batekin eta tartean zeukaten kortina bat oso itxusia plastikozkoa zikina zegoena. Eta orduan esaten zuen, gauza bada hiltzea, beste gauza bada bistarik ez daukan gela batean hiltzea, baina gero jarri zezaketen kortina txukun bat, behintzat, ez. Eta orduan hori trauma hori zeukan, ez? Ze gauzekin geratzen garen olako momentu tragikoetan, batzuetan, memorian. Eta berak katarsi bezala edo mendekutxo bezala egin zuen berak irudikatzen zuen munduko kortinari glamurosoena. Urre koloreko doratu batzuekin olako errezel bat egin zuen eta horrekin zeharkatzen zuen alderik alde galeria bateko gela. Gonbidatzen zintuen zu errezelaren beste aldera pasatzera eta kontatzen zizun historia hori. San Sebastian, Yukio Mishima, imitatuz Guido Reni, ikuste duzue, bere burua aterarazi zuen Yukio Mishimak San Sebastianen itxuran, baina gezi bat erantzizion gezi bat hemen, Guido Renirenak ez daukana. Eta gezi hori da 2 urte beranduago Yukio Mishimak arakiria egin zuenean, erabili zuen puntu berean sartutako gezi bat, beraz, bizitzak arteak kopiatzen du, eta gero antizipatu egiten du Yukio Mishimaren arakiria. Mohamed Ali, gauza bera, kendu ziotenean urrezko domina eta debekatu ziotenean borrokatzea, beraia musulmana zen orduan, baina bere lider espiritualari baimena eskatu zion ikono kristau bat bezala, hau da San Sebastian bezala, ateratzeko revista baten. Portada ona. Bai. Eta hau da lehen esaten genuena, legoarekin esaten genuen idea bera da, ez? Hau da Stankiewicz, Eugenius Stankiewicz, Brotzu Afeko Holandako hiriko eliza baten ondoan dagoen artelana da, eta da do it yourself. Eta honek ipuin batean sartu nuen, da jende asko pentsatzen zuen asmatu egin nuela. Ikea Crucifixion deitzen diot nik honi. Eta orduan ipuin horren izenburua ere zen Ikea Crucifixion, eta izenburua zetorren honetatik. Eta honen varianteak ekarri ditugu, Xabierrek ere aurkitu du bakarren bat, hau da Nikanor Parrarena. Ikea Puentin, eta gero dago
Hau da Leon Ferrari izeneko artista argentinar bat. Lan honek urte desente dauzka uste dut, 1975 edo dela, Vietnameko gerra garaitxu hartakoa, eta izenburua da mendebaldeko zibilizazio kristaua, gutxi gora bera. Eta sekulako arazoak izan zituen beti Leon Ferrarik Argentinako elizarekin. Eta Argentinako elizan garai batean burua zen gaur aita santua dena. Orduan, berarekin eduki zituen arazo asko. Erakusketa zentzuratu, berak auzitara eraman, beti borrokan ibili zen. Niri asko gustatzen zaidan bere lan bat da hau. Izenburua da Infernua. Txorrada bat ematen du, baina Leon Ferrariren semea, uste dut zela, desagertu egin zen Bidelaren diktaduran. Eta Bidelaren diktadura babesten lehenengoetakoa izan zen Vatikanoa. Eta nolabait berak esaten zuena zen ezin da gainera, eta hori gero akordatu nintzen neuko zirkuan, ezin da erabili Infernua bezalako ideia bat gainera desagertu den jende hori, borroka egin duen jende hori zea egiteko, kulpabilizatzeko ez. Eta orduan berak egin zuena zen kontrakoa, santuak jarriko ditut, zartagin batean eta Infernuan erreko dira. Ose, klaro, hori plastikoa da. Hori berotan jartzen baduzu urtu egiten da. Eta orduan, Leon Ferrariren ikonografia kristaua erabiltzeko modua asko gustatzen zaitez. Ze azkenean, orain behar bada ez dauka hainbesteko pixurik, baina nik esango nuke gure ziketan beti eduki duela pixu handia, eta oraindik ere badaukala pixu handia ez. Mundiala da. Hau da, hau ere ipuin batean sartu nuen, eta jendeak ez zuen sinisten, da ama virgin dildoa. Bi gauza imposible elkarrekin. Eta sonda zanakerren artelan bada. Berak esaten du, berak artelan bezala egin duela, jendeak erabili nahi badu, ez da bere erantzukizuna. Baina, zutir jarri daiteke, eta aldaretxo batean, edo bakoitzak nahi duen erabilera emateko. Igual pasako gara azkartxo, eta norbaitek alderaren bat egin nahi badu. Ni badago bat komentatu nahi nuena, hau oso polita, hau da Santos Bregañaren beste bat, hildakoentzako proposatzen duen, hau iraultzailea izango litzateke, hilarria, eta berak egiten du trokelatu puntu txikiekin altzairuzko hilarria, eta eguzkiak segun eta jotzen dion, edo ez dion jotzen, edo ze intensidarekin jotzen dion, horman islatzen da itzala, hildakoaren erretratua, islatzen da edo ez, edo presentzia fantasmalagoa bihurtzen da, ez adijoa lausotzen, ez da oso polita. Hau da, komentatu nahi nuera, Günther Demnigena igual ezautzen duzu ez, Stolperstein edo da, nola 74.000 harri daude Alemanian, holako harri, galtzada harria deitzen zaiona, ez? Eta bera jartzen ditu, holokaustoan hildako edo desagertutakoen izen abizen, jaiotze data, noiz desagertu ziren, orduan inguruko pavimentu baino 2 edo 3 zentimetro altuago dago, eta zu baino zozenan estropezu egiten duzu, eta konturatzen zea zer dagoen, ez? Eta hemen bitxia dena da, Munitzen debekatuta daudela. Zean, ulertzen da, judutarrek zenbaitek ulertzen dute, zapalduak izan ginen, eta orain jarraitzen duzu egu zapaltzen. Orduan, omenaldi bezala, pentsatutako historia bat, segun eta ze interpretazio ematen zaion, uler daiteke vejazio extra bat. Esther Ferrer. Galderaren irikiko dugu turnoa edo. Bai, ez da. Norbaitek zerbait galetu nahi badu. Beti bezala, literatura kontemporanean gertatzen zen bezala klasean, iristen ginean kontemporanea bukatzen zen kursoa. Hemen ere. Hau da, lehen aipatzen genuen izenburuaren garrantzia. Joan Brosa, obra oso potentea da, arti umen uste duela.
baina izenburuarekin are potenteago bihurtzen da. Ez izenburu on bat jartzeak zenbat alda dezaken artelan bat edo liburu bat. Esaten badizuet, honen izenburua dela intermedio, alegia horrekin justifikatzen duzu zergatik ez dauden musikariak hemen, ez? Baina itzuliko dira. Bai, baduzue galderaren bat? Joan Boros aipatu duzunez, badauka liburu bat, Txema Madozekin, zer iruditzen zaizue Txema Madoz? Bueno, erikaragarri gustatzen zait, gaina iruditzen zait poema bisualak direla, ez? Bueno, horrela deitzen dit beraik ere batzuetan, ez? Objektu imposible horiek dauzkatenak, ez? Edo dado bat biribila dena, ez? Dado bat biribila, zenbakiekin bat, bi, hiru, lau, baina biribila da. Ez? Horrelako inbiria handia ematen didate, ze oso kontundentea dira eta lehenbiziko begikolpean interpretatzen dituzu, ez? Badauka zerbait intelektuala, baina baita ere zerbait oso fisikoa, oso bizterala eta horrekin inbiria ematen dit. Zegure ariketa idazten dugunean oso intelektuala da hasieratik, ez? Arrazoiarekin ari gara. Eta musikariak eta artista plastikoek badaukate beste hori. Arrazoia jokoan sartu aurretik ja eragin digu fisikoki zerbait. Eta hori gertatzen da holako objektuekin, edo dantza batekin, edo kuadro batekin, edo musika batekin, ez? Bai, arteak badu gaitasun hori, ez? Behar bada. Beste norabait iristeko, edo azkarrago iristeko, ez? Askotan arrazoitik edo intelektotik askatzeko gogoa ematen dit niri. Saiatzeko ez, eta nola egin hori poema baten bitartez, edo ez? Bai, zuzenean egin dezakezu, irakurtzen duzunean, edo ez? Hotsen bidez, ez hainbeste fijatu hitzean edo esan nahian, baizik eta hotsetan, edo ez? Behar bada hori idazleok pixkat utzia daukagu. Baude, zenbait lantzen dutenak hori gehiago, baina... Beste diapositibaren bat, badagon polita. Bukatzeko. Bai. Bejazioak. Hau, bueno, igual bukatzeko honekin bukatu genezak ez. Hau da Asier Zabaleta dantzaria. Eta orduan hau izan zen Lasa eta Zabalaren omenaldi bat. Eta gara joan ginen denok gure testuak irakurtzera, musikariak beraien pianoa jotzera, beraien kantua, beraien irudia, beraien bideoak. Eta errepente azaldu zen Asier Zabaleta. Eta Asier Zabaletak zer egin zuen, egin zuen inbiria handia ematen duen zerbait, eta jende guztiak, teatro hartan zeuden umeak, zeuden adineko jendea, jende irakurria, universitarioa, ez universitarioa. Zer egin zuen? Denek hemendikan 20 urterako gogoratuko duten zerbait. Eta egin zuen aurresku bat dantzatu hankarik izango ez balu bezala. Hau da, aurresku bat lurretik altxagabe, aurreskuaren ezaugarria da oso dantza aereoa dela, berak esan zuen ez. Nik dantzatuko dut arrastaka. Eta lurretik altxatu gabe dantzatu zuen aurrezku bat. Eta gero geratu zen etzanda. Eta etzanda geratu zelarik, jende hasi zen txaloka. Eta guatzean geunden ikusten eta bagenekien etzela hor bukatzen. Eta pentsatzen genuen gure artean Jose Luis Otamendirekin eta ez dakizu oraindik zer datorkizuen. Izkina batean aiskora bat zegoen, berak aiskora hartu zuen. Eta eszenarioko tranpilan txikitu zuen aiskorarekin. Trak, trak, trak. Espalak atera ziren, jarri zuen hemen agertzen den bezala bere burua buruz bera jarri zen. Eta pixkanaka egin zuen eszenatokiak bera irentzi. Desagertu harta ez. Orduan, kare bizitan lurperatu zituzten bi gazteren historia omenaldia egiteko, gogoangarri egiteko une hori, katarsi bat lortzeko, bada modu posible oberik, bada beste formaturik, han egon ginenok badakigu ezetz. Bera topatu zuen modu ideala, idea bat, alik eta ongien adierazteko, eta idea zen hau. Ez zen ez hitza, ez musika, ez bideoa, bizik eta mugimendua. Ulertu zuen zertara etorri zen horra, eta berak bere ofiziotik zer egin zezakeen, eta egin egin zuen. Eta guk inbiria pasa genuen. Eta zirrara. Egia da, ni ze hartatik honekin akoratzen naiz ondona. Osea, uste dut deno geratu binela bizkadola izoztuta ez. Eta hor sentitzen duzu, hitza iritsi ezin daiteken leku eta gauzak eta zirrarak badaudela, ez. Eta nik horrelako gauzekin gogoratzen naiz, idazten dudanean, desaten dut. Nik idatzen nahi dut Asier Zabaleta izateko, dantzatzeko, ez. Esaten zuenak, no se puede danzar la arquitectura, ez, esaten zuen hori.
bai, gure helburua da arkitektura dantzatzea, ez? Idazten dugunean horrelako gauzak bilatzea. Ezta? Bai, asko gustatzen zaidana zure liburuak irakurtzen egun hauetan, esaldi bat esaten duena, pentsatu ezin diren gauzak pentsatzeko ez baldin bada, zertarako da pentsamendu ez. Pentsatu daitekeena bakarrik pentsatzeko. Besterik ez, gure denbora agortu da. Mila esker.